Orduan, alventosak eta bota, que hoy no. Mañana va a probar, a ver. No tiene gran cosa, pero claro, hay pocos días para recuperar y bueno, hoy ha descansado y vamos a ver, mañana entrenará normal, vamos a intentar que esté bien y si no, pues si no, mañana en el entrenamiento, si no se encuentra bien, pues pasará otro y no pasa nada. Pero tiene una pequeña distensión. Tiene una distensión. Porque qué mala suerte, porque fue 5 minutos que estuvo en el campo. Pues bueno, sí, a ver, son cosas que pasan. Al final, poco nos está pasando este año en cuanto a lesiones y bueno, pues fue un choque y bueno, tiene una distensión, no es una lesión grave, pero pues que igual hace que no pueda jugar el domingo, ya veremos a ver mañana cómo se encuentra. El Lillo está sancionado y Eneko lesionado, los demás están disponibles. O sea, Arruabarrena ya Sí, desde el miércoles, el lunes y martes no entrenó, el miércoles, a partir del miércoles ya ha entrenado con todos normal. Bueno, Gaizka, ¿qué tal? Viajáis a un campo donde, no sé, el rival está herido, tiene mucha calidad y peligroso, ¿no? Porque esos rivales heridos con calidad y en su casa que están jugando suelen ser peligrosos, ¿no? Sí, un poco me recuerda al partido de Zaragoza. También, pues bueno, han dado entradas gratis, tendrán buen ambiente, va a estar el campo, pues, con mucha mejor entrada de lo que suele estar. Para ellos, es un partido, pues vital y pues bueno, sabemos que tenemos que estar a un nivel, ¿no? Saber que para nosotros es más importante que para el Mallorca el partido, yo de eso no tengo ninguna duda y así lo tenemos que ver y ir concienciados de que para ellos es un partido importante, pero para nosotros más, o sea que tenemos que ir a tope. Sí, porque realmente el problema lo tiene el Mallorca, ¿no? Porque es el que está peleando por no bajar, a la que pasen 15 minutos y no se acerquen a vuestra portería, pues los problemas van a ser más para ellos y eso es donde tenéis que incidir también, ¿no? En esa presión. Bueno, tenemos que intentar hacer el juego que solemos hacer nosotros habitualmente fuera de casa, pues nos estamos encontrando bien, sacando buenos resultados y bueno, veo al equipo bien para poder puntuar allí. Vamos a ir a un campo muy, muy difícil, ante un equipo, pues si miras futbolista por futbolista, seguramente tendrá la mejor plantilla de la categoría y no es normal que esté en las posiciones en las que está. Y bueno, sabemos que allí si no hacemos un gran trabajo, si no tenemos un buen día con balón, pues es poco probable que puntuemos. Si estamos bien y damos una versión buena nuestra y hacemos el trabajo serio que solemos hacer normalmente, pues siempre tienes opciones de poder sacar algo, ¿no? Además, Gaizka, cada vez queda ya menos y todos los partidos, hemos hablado muchas veces de todos los partidos, los puntos tienen un valor ya, no voy a decir doble, sino triple casi, ¿no? Fíjate, la semana pasada con el empate ese que saliste al final fortalecidos, porque, ¿no? Por los resultados que hubo. Sí, hombre, yo siempre digo, cuando no puedes ganar, pues intentar empatar, ¿no? Aunque siempre tienes que intentar salir a ganar, más en la situación en la que estamos nosotros ahora, que estamos obligados a ir sumando de 3 en 3. Pero bueno, nada, ya te digo, aquí ahora mismo todos los partidos son complicados, yo veo muchos partidos y a todo el mundo le está costando muchísimo, no hay ningún dominador en la categoría y ahora mismo da igual jugar contra un equipo de arriba que de abajo porque están todos igual y pues bueno, vamos a ir a jugar contra un equipo que, como dices tú, está herido porque no le están saliendo bien las cosas, pero que el potencial que tiene pues es de subir a primera división claramente por plantilla y bueno, nos vamos a encontrar un partido muy, muy complicado en el que tenemos que estar a la altura y bueno, yo soy optimista, creo que podemos puntuar, ya sé que va a ser difícil, pero podemos hacer un buen partido y vamos a intentar ganar. Gaizka, no te gusta hablar de adelantar un poquito tus cartas y tal, pero bueno, ante la baja de Bóveda y Lillo, es probable que Arregui, hemos escrito esta semana que puede ser, puede Sí. Aitor ha estado trabajando ahí y en principio jugará, si no hay más novedades o no cambiamos de aquí al domingo, pues es uno de los candidatos a poder jugar. Además siempre valoráis mucho la actitud que ha tenido Arregui durante todo el año, ¿no? Arregui, Quijera, jugadores que no han jugado demasiado, pero que cada vez que han salido, pues han cumplido con nota, ¿no? Sí, hombre, yo siempre digo, si nosotros estamos segundos ahora es gracias a Aitor Arregui, gracias a Chusta, gracias a Quijera. Sería imposible sin esos futbolistas, no solo porque cuando juegan siempre juegan bien, sino porque el nivel que dan a diario es altísimo y eso hace que los demás pues tengan que estar a un nivel todavía superior para poder jugar. Creo que ese es el tesoro que tiene este equipo, son esos futbolistas. Entonces cuando juegan, pues me quedo tranquilo y además a la vez contento también, ¿no? No, Gaizka, aste bitxia Mallorca aldean, inoiz ez denboraldi guztian eta noiz eta aste honetan atera behar zuten zaleek laguntza eske, danak zelaira juteko, gorriz jantzita, taldeak behar duela, hori ez da ikusi, ez dakit, Errekreatiboren aurka Errege Kopa irabazi zutenetik, holako gauzik Mallorcan. Antza denez jendez beteko da, entrenatzailea begiz ongi joa ez eduki arren zaleek ere animatzeko eta jokalariek animatzeko eskatu dute, beraz badirudi zuek biktima edo festa horren parte izango zaretela hala beharrez. Bai, hala ematen du, ez? Ba, normalean zelai horretan jende gutxi egoten da, edo bueno, behintzat oso handia danez, ba, ez da inoiz betetzen eta itxura ere, ba, ez du ona ematen, dinot jende gutxi dagoelako. Baina, bueno, ematen du, ba, justo Zaragozan gertatu zan bezala, ba, gu goazela eta orain, ba, antza, ba, beteko dutela edo jende asko egongo dela, ba, horrek eman behar digu, ba, gogo gehiago jokatzeko, goaz lehenengo mailako zelai batera, gainera jende egongo da, ba, zer nahi dugu gehiago, ez? Bigarrengoa, sailkapenean, eta 6 partidu geratzen dira. Ba, ez dut ikusten arduratzeko zerik, ez? Ikusten dut bakarrik, ba, hori, pozik juteko, gogoz juteko jokatzea, eta nik uste dut gauzak ondo egiten baditugu, aukerak izango ditugula, ez? Eta nola diren gauzak, mailako talderik aberatsena, mailako talderik xumenaren aurka, eta ustez aberatsena den horrek xumeek eduki dituzten arazoekin. Bai, baina bueno, pixka joan behar gara jakinez hori, ez, eurak oso talde ona diela, ez, behar bada ez da logikoa daukaten taldearekin hor egotea, sailkapenean dauden tokian, baina gu umiltasunez joan behar gara, Uste badugu gu beraiek baino gehiago garela, ba, partidu erdia galduta edukiko dugu, ez? Umiltasunez joan behar gara, gure lana egitera, badakigu gauzak ondo egin ezkero konpetitiboak garela beti, lehiakorrak, eta, bueno, baina umiltasun horrekin joan behar gara. Nik Mallorcako jokalari guztiak ezagutzen ditut, eta zuek ere bai, ba, lehenengo mailan ibili direlako, edo, ba, bai, ezagunak direlako, ez? Behar bada eurak gure jokalariak edo gure entrenatzailea ez dute ezagutuko, ba, orain arte. Orduan, ba, bueno, respetuz joan behar gara, jakinda zelai zaila dela, eta, bueno, aldi berean, ba, hori, ba, lehiakor, gogotsu eta jakinda, ba, hori gutxi falta dela, eta orain ezin dugula utzi egin, ez? Lluis Carreras bertako entrenatzaile eta, bueno, ba, hemen Ipuruan amesgaizto bat sortu ere bai, 2011garren urtean oker ez banago, Sabadellekin, ba, bueno, Eibar hemen gelditu zen, bigarren B mailan eta Sabadell gora igo zan. Orduan, bueno, Kataluniako agerkarietan, bueno, baloiaren joko dotore egin zale eta hori, baina orain baloiarekin jokatzea gustatzen zaion arren bera ere behartua dago beste jokoera bat egitera, eta lehengo astean Mendizorrotzan ikusi genuen bezala, entrenatzaileak gauza bat esanagatik jokalariek beste bat egiten dute, eta zuek ere horretara moldatu beharko, ez da? Bai, hombre, orain sobra handirik ez dugu inork erakusten, ez? Partiduak askoz ere itxiagoak dira, azkenengo jardunalditan, ba, oso zaila da, ez? Ondo jokatzea edo baloia asko erabiltzea, ez dut ikusten talderik bigarren mailan hori egiten duenik, ez? Eta gero eta gehiago kostatzen da, ba, orain puntuak, ba, kriston balioa daukatelako eta jendeak, ba, gero eta gutxiago arriskatzen duelako, ez? Baina nik uste dut, ba, Mallorcak, ba, ondo jokatzen duela, ez? Bere entrenatzailea ezagutzen dut, ba, laguna daukat, ba, daukat Luis ezagutzen dut, eta oso entrenatzaile ona da, beti gustatzen zaio, ba, bere taldeak oso ondo jokatzen dute normalean, eta esaten dizudan bezala, oso partidu zaila da guretzat, Eibarrek ez du inoiz irabazi Mallorcan gainera, eta, bueno, aukera polita daukagu. Esaten zen azken txanpan, trilogia bat izango zuela Eibarrek lehenengo Romaredan, ondoren Somoixen eta gero, Riazorren, hiru zelai handi, jendez zehatzen dienak eta lehen mailako esentzia horrekin. Asteburu honetan bigarren zati hori, ez dakit, aldagelan badu xarma berezirik, jendearen artean, Eta oraindik holako zelai handietan asko jokatu ez dutenen artean, ba, Mallorcara bidaiatu eta horrelako zelai batean jokatzea. Bai, hombre, azkenean orain dela hilabete gutxi, ba, Izarra edo Peñasporten kontra jokatzen genuen, respetu osoz, baina, ba, bueno, beste zelai batzuetan, orain beste, ba, Mallorcara goaz edo. Riazorrera edo La Romaredara, ez, baina azkenean gu gara, igualak gara, eta hori jakin behar dugu, ez, umiltasunez joan behar garela, eta beldur gabe, hori bai, eh? Holako zelaietan ezin zara larregi bildurtu, bestela hasi aurretik ja badaukazu partidua galduta, orduan, ba, bueno, joan behar gara, bueno, aldi berean umiltasunez, baina baita ere, ba, burua gora eta jakinda gu badakigula futbolean egiten eta beldur gabe, ez. Eta azken galdera, zergatik izan leike garrantzitsua igandean 8:00 3 puntuak Eibarrek poltsean eduki ditzazkeela jakitea? Bueno, ba, gero eta 18 puntu falta dira, eta bueno, ez dugu ezkutatuko zein dan gure helburua orain, ez? Hemen bigarren goaz eta hor nahi dugu jarraitu. Orduan hor jarraitzeko irabazi behar dugu, eta besterik ez zaigu geratzen, bestela bekoak ba, pasatu egingo digute. Orduan ba, orain ez da, bueno, 10 partidu falta dira, edo 15 falta dira, eta orain 6 falta dira play-off bat da, ez? Pasa dan urtean hemen nengoen justo Alcoyanon kontra jokatu aurretik, ez? Azkenengo 6 partiduak horiek izan ziren play-off bat, ba, bihar hasten da gure play-offa, ez? Bihar, o bihar edo igandean hasten da Mallorcan gure play-offeko lehenengo partidua, ez? Ta, ba, irabazi behar dugu.